Durangoko azokako 48. Edizio ospatu dugu aurten, eta guk irritruk egitasmoa aurkeztu dugu. Gabe galduta zi hontan zenbat gaude orain kale gorrian hainbat kaltetua eta erruduna betiko lekua berantza begira espeziari gabe ongora zengara aiesak adi begira zazuzu ta eskaini zaizkiguzu irribarre batzu begira pantailari irria irritru eta atsegin handiz hartuko dugu guk begira pantailari irria irritruk eta bertso koskor bat idatziko dizu. Tarkizun gabe nora ezean baina itzaz argia noiz bait birtu egingo